Aurten, zarauztarrok ezin izango ditugu nahi bezala ospatu hainbeste maite ditugun festa herrikoi kuttunak. COVID-19 ondorioz, egune gogorrak bizi izan ditugu herrian azken hilabeteetan, eta gure artetik agurrik jaso gabe joan zaizkigunak eta egoeraren krudeltasuna bizitzen ari direnak ditugu bereziki gogoan. Datorren ekainaren 25ean, eguerdiko 12etan, Arrosategi parkean, COVID-19 garaian utzi gaituzten zarauztarrak omentzeko ekitaldia antolatu duela Zarauzko udalak. Irekia izango da, ekitaldi horren funtsa izango da Arrosategi parkean olibondo bat, 100 urte dituen olibondo baten landaketa. Musukoa beharrezkoa izango da, parrokialdetikan izango da sarrera bakarra Arrosategi parkera, musukoarekin etorri beharko da, eta palakada botan nahi duten guztientzat eskularroak, guanteak ere emango ditugu. Datorren zuhaitza, alkateak esan du bezala, datorren 25ean, 4 metro tardiko altuera duela basetik. 500etik 600 urterako data urteak dituela. Beraz, erresumen moduan, esan dezakegu, Castellonen hasi, Errioxan 5 urtetan egon, kontrol guziekin, eta Zarautzen aldatuko degula. 100 urtetan naturak egindako eskultura bat izan dela. Eskultura hori paregabea da eta ez dago igualarik. Gaitza izan duten zarauztar guztiak gogoan izango ditula urtengo San Pelaio eguna beste erabatera ospatuko degulako, ekitaldi jendetsuak ezin ditugu antolatu, baina aurren agerraldiko doinuak entzungo ditugu Zarauzko auzoetan. Lau txaranga etorriko diralako, auzoz auzo, kalez kale, Manolo Urbietaren danborradako doinuak joko dituztelako. Gauerdirako iragarri genizuen ekitaldi berezi antolatu degula Zarauzko elkarte gastronomikoen eskutik danborrada izango dugu, eta bandera igotzeko eta Pelaioren ereserkia abesteko hemen 11 herritan hasiko dela ekitaldi berezi hori. San Pelaio egunerako goiz eresia diana izango genuke, kalez kale trikitilari, txistulari eta dultzaineroekin, 11etan meza nagusia Inurritzako ermitan, eta ondoren Lizarrako dultzaineroen emanaldia izango dugu musika plazan.